Europako hainbat lekuetan ikusi izan dut benetan lehen ministro bat paretaren kontra eta kazetariak kupidari gabe. Hori hemen ez dut inoiz ikusi. Benetan, ez dut inoiz ikusi. Eta baduzu hori egiteko gogoa? Bai. Mikel Reparaz Arbizun jaio zen 1975. Zenbait edabidetan ibili ostean, Gasteizko Legebiltzarreko korrespontzal izan zen Euskadi Irratirako, eta 2001 Bruselara joan zen. Bertako albisteez gain, Ekialde Hurbileko, Irlanda Iparraldeko edo Pakistaneko berri eman zigun. 2004ikona, Radio Euskadiko albistegietako burua da. Kazetaritzaz gain, bere buruaz ere hitz egin digu, eta beste gauza askoren artean, kazetariak bere lanbidea egiari zor diola esan dio. Alegia, zer da kazetaritzaren militante izatean ikulartzen dudan bezala da, nolait ere egiari zure, hori oso kontzeptu relatiboa da, ez egiaren hori, baina egiari zor diozula zure lana. Kazetaritza niretzako da ogibide bat edo profesio bat baino askoz ez ere gehiago, ez? Gauzak argi egiez izatea, inoiz ez? Ikuspuntu ezberdinei erreparatzea, bestearen lekuan jartzea zure burua. Azkenan bestela ez duzu errealitate hori edo egi hori behar bezala ikusten, ez? Nik uste dute barne borroka hori eta kontzientziaren kiko borroka hori ezinbestekoa dela. Bai? Oso zaila da hori esanen dizut, kazetaritza sena, letagina, eta komunikadore ona den persona bat aurkitzea Euskal Herrian, euskaraz eta euskarazko kazetaritan gehien bat, ez? Gure esparrua txikiagoa delako, ez? Mundu guztia kontentu balin baukazu, gauzak gaizki dijoaz. Bat kontentu balin badukazu, gauzak gaizki dijoaz. Mundu guztia kritiko eta deseroso eta tentsio horretan balin badukazu, ba bueno, hortan nik beti pentsatzen dut, bueno, ongi goaz. Kazetariek pertsonak dira eta kazetariek ideologia badaukate, baina nik berriz ere bultatu gintzatik hasi esan dudan, kazetaritzaren militante izan behar dute. Gurea irrati publiko bat da eta publikoa den aldetik ba, eragile orok pentsa du berea dela. Ez? Eta bueno, gure lana, kazetari bezala, erredakzioan egiten dugun lana, ez da inorena, ez da PNV-rena, ez da PSE-rena, ez da inorena, ez da guk gure irizpide eta kriterio profesionalekin egindako lana. Eta beraz, horrek beti igartzen ditu arazoak eta beti igartzen ditu tensioak eta tensio handiak batzuetan. Bai. Alderdi politikoen kasuan, ba, nik jaso izan ditut deiak ba, arratsaldeko irutako boletinean ez dakit nor ez delako agertu, ez dakit noren ahotsa ez delako agertu. Na, askotan ba, entzun eta bueno, entzun eta bai, eta gero arte, ez dago beste. Bai, orain asko gertatzen da eta tendentzia handi bada, ba, dosierrak, emailez, MP3 artxiboak pasa audioarekin, beraztuk ez duzu joan behar ere, edo bideoak, FTP edo beste sistema baten bidez bidaltzea dizkizute, eta hori, bueno, gu saiatzen gara horri uku egiten beti, ez? Gu ez balin bagaude leku batean, hori normalean ez dugu ematen. Munduan hori momentu honetan, edozein lekutan, edozein momentutan informazioa lortzeko bidea duzu, ez? Eta nik uste dut, eta nik neri gehiago eta gero eta gehiago obsesionatzen duen gauza bat da kaduzidadea. Alegia, zein azkar iraungitzen diren albisteak, ez? Momentu bat edo bestera. Eta irratian hori egunero ikusten dugu, ba, ordubero dauzkagu albistegiak, eta ordutik ordura, ja, esaten nahi gara, bueno, albista uzarra da, ez guazen beste gauza batera. Eta azkenean gabiltza aktualidadeari begira, eta zer den berri, zer den garrantzitsu begiratu gabe, ez? Egun, Radio Euskadiko albistegietako burua den arren, bere burua kaleko kazetari moduan ikusten duela kontatu digu. Nik nire burua ikusten dut berriz ere idazten, irrati kronikak egiten, kalean, eta edo korrespondentzia batean, edo Euskal Herriko edabide batean lan egin alizatea eta nazioarteko ba, politika, gertakizunak, gatazkak azaltzea Euskal Audientziari netzako maksimoa da, netzako topea da. Hori. Eta nik horri inoiz ez nioke ezetzik esanen. Ez? Kalera bueltan nahi dudala eta berriz ere kaleko kazetari izatera bueltatu nahi dudala. Noiz ez dakit, espero dut lehen bailen, baina bai.